Egunon berriro ere. Oraingoan, zuzen eta planoaren ekuazioa ezaguturik, hasiko gea beraien artean ere egitatxo batzuk egiten. Eta konkretuki oso erabilgarria izango da ariketa bat egingo dugu orain. Dala zuzen bat eta plano baten arteko ebakidura zein den kalkulatzea. Hemen marrazken ikuste zuen bezala, azkenean demagun daukagula bi plano bat, edo zein, eta erre zuzen bat. Gerta daiteke planoa eta zuzen hori elkar ebakitzea. Eta ebakitze baldin badira, ebakiko dira puntu batetan. P puntua deritzoguna. Puntu hori zein den kalkulatzeko, pauso batzuk eman barko ditugu, eta pauso horiek eman da, errez kalkulatu izango dugu. Orduan, demagun ematen digutela plano baten ekuazioak eta zuzen baten ekuazioak. Hemen dozkagun lau pauso jarraitzen baditugu, ebaki puntu hori kalkula dezakegu. Lehenengoa, txikundu egin barko ditugu ekuazioak segun eta nola ematen dizkiguten. Lehenengo pausa izango da, zuzenaren ekuazio parametrikoak bilatzea. Agian, zuzenaren ekuazio parametrikoak ematen dizkigute, horrela baldin bada, genial. Baina beste ekuazio mota batzuk ematen badizkigute, lehenengo pausa izango da parametrikotara pasatzea. Berdin gertatzaigu planoarekin, behar duguna dira planoaren ekuazio implizitua. Beste ekuazio mota bat ematen badigute, implizitora pasara barko dugu. Implizitora ematen badigute, horrela utziko dugu. Behin zuzena eta plano ekuazio jakin egiten dauzkagula, hirugarren pausoa izango da, zuzenaren x, y, z balioak planoaren ekuazioan ordezkatzea eta horrela lambda askatzea, parametro askatzea. Eta laugarrena izango da lambda hori askatuta daukagunez, zuzenean berriro ordezkatu, x, y, z horietan, eta zuzenean a puntuaren, ebaki puntuaren x, y, z horiek lortuko ditugu. Lau pauso horiek adibide baten bitartez egingo dugu, argiago gera dadin. Demagun, orduan adibideen hontan esaten diguten moduan, kalkulatzuko eskatzen digute, kalkula ezazu erre zuzena eta pi planoaren arteko ebaki puntua. Eta ematen digute erre zuzena, kasu hontan ekuazio jarraituak emanik, eta pi planoa, kasu hontan ekuazio implizitua emanik. Lehenengo pausoa zein zen, lehenengo pausoa esan dugu, zuzenaren ekuazioa parametrikotara pasatzea. Hori da egin behar izango duguna. Gogoratu ekuazio parametrikoetan, hori badakigu, x, y eta z berdin, jarri beharko duguna da puntua, gehi lambda bider vektoria. Eta ekuazio jarraituan ere puntua eta vektoria zein den argi ikusten da. Beraz, zuzenen hori ekuazio parametrikotara emango dugu. Puntua izango dugu x-ken, kasuntan, bi, y-ken minus bat, eta z-ken 0. Beraz, bi, minus bat, eta 0. Eta vektorea, azpin agertzen zaigu, bat, bi, minus bat. Vektorea landarekin biderkatu behar dugu ekuazio parametrikoak idazteko, beraz, bat bider lambda, gehi bi lambda, iren kasuan, eta z-en kasuan, minus lambda. Hemen dauzkagu dagoeneko zuzenaren ekuazio parametrikoak. Bigarren pausoa, planoaren ekuazioa implizitura pasatzea. Baina kasu honetan planoa ekuazio implizituan ematen digute, ohikoa den bezala. Beraz, kasu honetan ez dugu ezer egin behar. Zuzenen ekuazioari hartuko dugu. Hirugarren pausoa, esan dugu, zuzenaren x eta balioak planoan ordezkatzea. Orduan egingo duguna izango da planoa idatzi, x gehi bi ken bi z berdin iru, eta x, y eta z agertzen den lekuan, zuzenaren x, y, z horiek ordezkatu egingo ditugu. Beraz, x jarri beharrean, bi gehi lambda idatziko dut. Bi gehi lambda. Gehi bi bider, y jarri beharrean, minus bat gehi bi lambda. Minus bat gehi bi lambda. Eta ken bi bider, z, eta z jarri beharrean, minus lambda jarriko dugu, berdin iru. Hau garatuta, lambda askatu dezakegu. Guazen ikustea. Bi gehi lambda, ken bi gehi lau lambda, gehi bi lambda, berdin iru. Lambda gehi lau lambda gehi bi lambda, guztira zazpi lambda izango dira. Bi ken bi jun egiten da, beste alden irukoa daukagu. Lambda orduan, iru zazpiren izango dugu. Ez harritu, zatiki bat geratzen baldin bada. Horrelakotan oso ohikoa da. Ariketa prestatuta ez da derako. Lambda hori izanik, laugarren pausoa egingo duguna, izango da zuzenean lambda hori zuzeneko ekuazioetan, ekuazio parametrikoetan sartzea. Nik x dauket bi gehi lambda, eta lambda da iru zazpiren. Beraz, x izango dut, bi gehi iru lambda, gehi iru zazpiren,
14 gehi 3 zazpiren, hau da 17 zazpiren. Iren kasuan, izango genuke -1 gehi 2 bider 3 zazpiren, bider lambda. -1 gehi 6 zazpiren. -7 gehi 6, -1 zazpiren. Eta zaren kasuan, izango nuke minus lambda. Lambda da 3 zazpiren, beraz, zuzenean -3 zazpiren. Bueno, zer esan nahi du honek? Bueno, A puntua, hau da, zuzena, A edo P nahi desuna, zuzena eta planoa ebakitzen diren puntua honako hau dugula. 17 zazpiren, -1 zazpiren, -3 zazpiren. Ongi da. Gogoratu, lehenengo pausoa, zuzenaren ekuazio parametrikoak bilatzea. Bigarrena, planoaren ekuazio implizitua. Hirugarrena, zuzena planoan ordezkatu. Lambda eskatu eta lambda horrekin zuzenean ordezkatuz, puntua agertzen zaigu. Oso ondo.